Lagunak, begira, hau Bili da, Bili, begira zak kamarara. Urte terdiko Malinua arrasako txakurra. Begira, nola ezitzen dituzten txakurrak hemen. Mundi horrin kirol bat, txakurrekin itzen da, kirol bat da. Da dibidu itzen da, hiru tandetan, ez da? Obedentzia, saltoak eta gero, takeak. Azten da txakurrekin iebigaz, azten dizentrenatzen, da gero apurka-apurke, doaz evoluzionaten, eta hiru urtegaz, hiru urte eta pikuaz, azten diz konpitu duten grado maximoan. Metro eta 20 zentimetro saltatzen dugu, enbideu bi salto, diz, ezta? Lehenengo haitzen da benin salto, agindu itxentzazu tunbateko, etzandeko txakurreri, da gero ordena emoten tzazu ostera bez saltatu egiteko. Da beste bat ikusiguna da empalizada. Empalizada da 2 metro eta 30 zentimetro saltuen bideu, angintzen da benin usabat. Txakurreri beran debilidade gizone modun da janariz ez da. Orduan egiten dako ebiteu soze jate, nik emoten zat soze jateko eta ordena emoten zat ez jateko hori. Zeitzik, lehen enbenen hau egiten zen zera janariz, eta txakurreri orduan erakutsitzeakon ez jateko, esaten batzo ez jateko, sozer ez jateko. Eitzen duguna da, abizeu txakurreri, agresioa egongo dela, baina bakarrik neureri zuregia nazelez, neuri defendidu bitzestazu. Besteri agredituen batzu ez dauko arduri. Hor kontu da, ugazabari norbait ikutzen badio, txakurrak koska egiten dio. Bai, hori holan da. Kanpoan zu, por ejemplo, ejerzizioa egiten ari ganen zuk Ricardori agreditu egiten batzazu, zeurien kontzun hainke. Juezak ordena moten da benin, Ricardok esaten txakurreri atakateko figuranteri. Figuranteak hartu nahitzen txakurreri, da deko zintza batzuk honen kaso honetan, ia txakurrek alba deu solteu, Ricardok esan baino harinau. Nire lana da, txakurrari oztopatu bere sarrera niri horska egiteko. Eta nire horska egiten dagoenean, nire lana da txakurrari presio bat eragin, berak soltatzeko jabeak deitu baino lehenago. Beste proba zu eskutatu egiten zea eta txakurra etortzen da. Zer egin behar da proba horretan? Proba horretan, ni eskutatu egiten naiz eta txakurra etorri behar da zaunka egitera. Ezin dite horska egin. Jabea dator eta esaten dit urtetzeko. Daukat 3 aukera ospa egiteko. 3 aukera horretan, nire lana da konpetizioan metroak ateratzea txakurrari. Azkeneko proban txakurrak objetua gorde behar du, ezta? Zuk zarren behar dezu hor? Nik horrekin behar duanala lapurtu. Bela ingeno. Orduan, dago limite, dago bat 5 metro eta metro 2. Metro 2 barruan, da ona txakurra ibiltzeko aginka egiten. Orduan, ni joan behar dut, lapurtzera eta txakurrak urten behar du niri oska egitera. Bai, kolpe handiak hartzen dira eta zuk lagundu behar diozu berari mina esartzea eta zuk ere esartzea mina. Traje oso bereziak dira, ez dakit sentitzen den txakurran horskada sentitzen den. Bai, sentitzen da. Baina, hau pasio bat da, eta da, beste kirol bat bezala, boxeoa edo rugbia edo, mina egiten da, eta gustatzen bazaizu, mina aparte dago. Da, sentsazio asko, gora bera asko gorputzean, ez dakit nola esplikatu. Pasio oso handi bat. Hau da bizimodu bat. Azkenean txakurrarekin ze konexio lortzen da? Hori pregunti da, haitze bateri preguntatzen zazu, ze konexio deko zuzemeagaz, antzerakoa. Lagunak begira ze piurarekin jarren nauten eta zertarako txakur batek koska egiteko. Polaretan hartagaia baino inuzenteagoa dirudit. Bili, Meñakatik, Ibo Maztañazpi, Euskal Herria zuzenean. Geldik honai, geldik honai.